Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri entzuleok, Eusko ikaskuntzak eskainitako saioagaz gatoz berriro badakizue hilabeteko azkenengo eguaztunetan, lehenengo eguaztunetan Eusko ikaskuntzak batzen gaitu eta lerro artean irakurriko dugu berehala, baina izena aitatuko dugu izanaren aurretik. Eusko ikaskuntzak herririk herri izenpetzen dituen hitzarmenen artean orain Amoriri eta Etxanoko herria agertzen jako. Geure gonbidatuak agurtuko ditugu, estudioak, Bizkaia irratiko estudioak bete-beterik daukaguz, eta hemen neure ondotxuan Garazi Lope de Etxezarreta Eusko ikaskuntzatik behin honezkero ezagutuko dozue hitzarmenen arduraduna herririk herri Euskal Herri osoan ibiltzen da Garazi. Ondo etorri Garazi. Eskerrik asko. Eta hemen zelanez adituak hemen buru belarri ibili diranak Urtzi Barrenetxea gonbidatu dugu geurera. Amoriri eta Etxanoko euskara teknikaria da, udaleko euskara teknikaria. Urtzi, zelantzagoz? Ondo. Eta zeugaz, ez ara bakarrik etorri, ez da? Ez. Zeugaz hemen batetik Inez Gandariaz daukagu, hemen euskara zerbitzu buru legez, ondo etorri. Eta azkenengo gonbidatua, horrek ez dago esan gura gitxeago danik, Irune jaio da bera, itzultzailea, Irune ondo etorri zeuri be. Azteko eta baderitxozue hitzarmenen ondik norakoak kokatuko ditugu, oraingo honetan Amoriri eta Etxanoko herrian izan da, izan zan 2006an, lastera aitatuko dugu hori, baina Garazi konta iguzu, testu inguru apur bat, ezta? Hitzarmenak sinatzen dituzue, oraingo honetan Amoriri eta Etxanoko aitatuko dugu. Bai, alaxea, Eusko ikaskuntzak 1994 urte ezkeroztik sinatzen ditu halako hitzarmenak Euskal Herriko udalekin, batez ere kulturrekintzak elkarlanean garatu ahal izateko. Hitzarmen horiei begira, Euskal Herri osoan baditugu 81 hitzarmen, eta Bizkaiari dagozkionak 11 dira. Azken sinatu dugun hitzarmena Gernikakoa izan da, baina ondo zenioen moduan gaurkoan Amoririetakoaz mintzatuko gara pixka bat. Hori da, eta esan dugun moduan Euskal Herri osoan ibiltzen zara, orain bere proiektuak esku artean, ez da ikasturte amaitza egon arren. Bai, momentu berezia zaigu hau, batipat hauteskundeak tarteko ditugulako, eta udalekin lanean ari zareanean horrek izaten du bere eragina, baina bai, batetik bestera, eta proiektu alik eta gehien aurrera eraman nahian. Amoriri eta Etxanakoa ezagutzeko, Urtzi, zeuke kontatu beharko deuskuzu, zelan hasi zen duen hau guzti hau, zelan ezarri zen duazan oinarriak, ez da zein behar izan ikusi zen duen? Hau dator, 2005an bertan, udalak berak onartu zauen Euskara biziberritzeko plan nagusia edo EDPN, eta, bertan ezarrita dagoen batzordea, aholku batzordea, bakitxila bera, planan motore dana, edo, bertan, hainbet puntu lantzen ziren, eta, komentau zen, zornotzako euskeran inguruan, lan bat egitea, merezi zauela, ez, ondarean alorra edo, lantzeko apurtxo bat. Orduan, hor, puntu hori lantzen hasi ginela, aholku batzordeko kide bat, da, bertako enpresa bateko, kooperatiba bateko, gerentea eta berak aipatu zeuen, baegoala, Jose Maria Etxebarria deitutako persona bat, proposatu ziona, lan bat egitea horri buruz. Orduan, nolabait, kasualidadez, ero, jakin genuen horren barri, ezta. Orduan, ipini ginen, beragaz, Etxebarria horregaz harremanetan, eta, berak esan zigun, bera Eusko ikaskuntzarekin ari zera lanean. Orduan, horrek eraman gintuen Eusko ikaskuntza gana, eta, lan horregaz hasi ginen hitzarmenan bide hori. Garazik bai ez zina buruagaz. Bai, alaxe izan zen, lehenengo pauso bezala hitzarmen puntual bat edo konkretu bat sinatu zen hain zuzen ere beraiek dagoeneko eskuartean zuten lan hori bideratu alizateko. Jose Mari gure kidea da eta bera okerrezpanago zornotzarra da, eta orduan oso egokizan hitzarmenari ekitea edo elkarlanari ekitea lan horren baitan. Eta handik 2000 betetara edo sinatu zen berez esaten dugun hitzarmen orokor edo konbenio marko edo deitzen diogunak.
sasoi horretarako makina bat lan egin zenduen, eta orain, zeuen txandea da, Inez eta Irune, bata euskara zerbitzu burua, bestea itzultzailea, hor ikerketa lan bat egingo zen, urtzik ondo aitatu dagoen moduan, ondarea, hizkuntzea, konde guzu egia zelan joan zen proiektori aurrera? Bueno, azken batean urtzik esan dagoen moduan, EDPN onartu zen 2005an, hor badekogu lanerako marko bat. Eta marko horren barruen bideetako bat eta apurbete euskara errikatzea. Eta hor, ondarea bildu, katalogatu, zerkatu azken batean, eta zuk esan duzun moduan Bizkaian herri gitxitan ari zari beharrean honik, baina Bizkaieraren egoera eta herrietako euskaren egoera apur bat izan daiteke biltzen ezpada. Azken batean estandarizatzen ari gara hizkuntza, gero eta gehiago, gero eta nekez autopauko guz herri bakotzeko aldaerak edo, eta nik pentsetan dut hori da lapur bete lan honetan gidatzen gaituena. Zeu, Irune, azikeratik ibili zara hemen proiektu honetan, ezta? Ba, hori guk ikusten dañun behar izan bat eguela, eta azikera baten gure asmo izin zan, beka behialdi bat edo atraziz, ba? Eta gero ekin gainun horren berri urtik esan dago modu, bai bilela hori, Jose Mari bai bilela honetan da, eta alan jarri gintzen harremanetan eusko ikaskustagaz, bai. Urtzi, zegoen aguaz orain, Jose Marigaz berbetan, berak egindako beharra itatu, eusko ikaskuntzagaz bat eginda, lagunduko diskuzu lan hori ezagutzen, apur bat horretan azurma mintzen? Bai, berak egindakoa hiztegi etnografiko bat da. Hiztegi etnografikoa ez da hiztegi arrunt bat edo esan diguna, ez da, beste parametro batzutan edo beste parametro batzuk edo aztertzen dauz. Berak indauna da putxo bat da noraiteko gaikako edo bilketa bat, hainbet gai bildu dauz, ez dakit, herrien ingurukoak, historia labur bat, jaien ingurukoak, gero, lexiko aldetik, hainbet kanpo aztertu dauz, ez dakitzen zen, bertan, topografian ingurukoak, landareren ingurukoak, baserri ingurukoak, baserri inguruen hainbet alorre bereizuta, eta gero, berak apurtxo baite bildu dauz, boiz horreti da hiztegi arruntateik apurtxo arago doan lan bat, zinizkiran ingurukoak, udalerrian, herrian eta inguruetan, dago zan zinizkerak, kontakizunak, ipuinek eta bar eta bar. Eta beti be, bertako jenteagaz, hau da, bertako euskeran bizi diren jenteagana jo dau, bertan bilketa hori egiteko, eta bide batez, bertako euskera be aztertzeko. Informatzaileak, ez da ze garrantzitsua diren? Oso, ganea, hori da, lan hori bildu ointxe da sasoi, zango, gero egun, gero, euskera batuan presentzia gero eta euskera estandaran presentzia gero eta biziago da, eta, aipatu duguna zareten ez, ondarean konturi, ointxe da sasoia berreskuratzeko, apurka zoritxarrez galtzen doalako. Hori da, ganera ondarea kontzeptua agertzen jakunean, ze gatxedan hori deskribatzea, ezta ze gatxedan horretan sakontzea, gainera beran ze garrantzitsua dan, hori aurrekoek emon deuzkoen hori hurrengoi bemotea, kasu honetan zeuek behar horretan zabiltzie, aitatu dugu Jose Mari Etxebarria. Momentu honetan zelan dago prozesua, hiztegi etnolinguistikoa aitatu dugu, testu ingurua kokatu dugu, zein prozesutan zago ze orain? Hiztegiari berari jagokonez? Lana amaitutzat jo leiteke, baina azken ikututxo batzuk emon beharriakoz, orduan guri orain ondino etxaku ailegau. Baina eusko ikaskuntzak batute dauka, eta suposatzen dut hemendik bitxira gure esku dugungo dela, eta gero zelan bideratzen dugun, ze argitalpen mota egiten dugun, zelan ezabaldu, eta ezken batean ikustu dut oin kezkatzen gaituena edo egin beharreko lan nagusia dela bilketa lana. Bilketa lana horrezea egit, ez? Ondarea dalako. Oin egiten ez bada, berotan ekezo eginko dugulako. Aurretik garazi olango esperientzarik aukidu zuen? Olako lankorik, badaukagu bat oso antzeko, baina askoz ere konkretuagoa dana, usurbilek badauka, Gipuzkoako usurbilek auzo bat aginaga izenekoa, berez,
ez dakit, identitate handia daukana auzoa da, baina herri gixak hasi bizi diranak, eta bereiek badute errazio handia herrioarekin, eta errekaren inguruan egin diran lanekin. Orduan, hor egindan lana izan da gauza bera espezifikoagoa, kasu honetan dalako agina eta herrioko jarduerak. Herrioko jardueraren inguruko hiztegi berezia eta pasarteak eta bar. Baina azkenean gauza bera litzateke. Konkretuagoa, Amorebietako honek, pixka bat, gure etnografian edo herri bizitzan dauden gai asko zazere gehiago jasoko dituelako, eta oso konkretu bat aktibitate edo errekaren inguruan sortutako bizi modu baten ingurukoak bakarrik. Baina, gauza berdintxoa data itxura aldetik ere osantzekoa. Bai, bilketa hori eta gero baita ere pixka bat, hizkuntzaren beraren interpretazio bat ez da, morfologia aldetik, sintasi aldetik eta bat. Ez bakarri biltzea, baizik eta baita ere ezaugarri propioiek esplikatzea edo agertzea. Jasote edo bilketa hori zelan egingo dan ezarreta daukazu baina ezkero, Urtzi? Parkatu. Zelan egingo duzu orain bilketa hori, esan gura dut bidean aurrera egiteko, zein izango da epe labur, ertainera, etorriko dana? Epe laburera, hoize, printzipioz izango da, Etxebarrien lana, aztertzea eta argitaratzea. Baina hor badago, ondarea errepikatu errekurrentea da, baina, lehen aipatu dut, Euskara Bizi Berritze Plan Nagusiak gidari duen batzordean, bazarretan aipatzen da, noait, bertako aldaera, bertako euskera kalera ateratzea da, divulgatzea, ez da, ez igual hain lan sakonak eta gaizeat bati buruzkoak, baizik eta, putxo bat, kalean eta kaleko hartu emone arruntetan, bertako euskaren presentzia azpimaratzea, eta hori indartzea, eta horretarako, putxo bat, lan guzti, lan eskuartan ditugun lan puntual eta sakonak hartu, jaso, eta nolaiteko, divulgazio lan bat egitea. Horretan, aurrera begira, beko gune erronka. Horretan euskara teknikariak, itzultzaileak badaukazu ez esanik, ez? Horre lehen esan dugun moduan badago hitzarmen orokor bat eusko ikaskuntzarekin eta gero badago urtero lanak egiten joateko beste hitzarmen puntual bat edo esan daigun. Orduen, esate baterako Etxebarriaren lan honetaz gain badekogu beste oin zabaltzen ari garen proiektue izango ditekena ez hizkuntza gazain lotute, baina beste ondare mota bat, eta izango ditekez herriaren edo udalerriaren irudiak. Antzinako artxibo digitala, ez daukagu, udaleak ez dauka argazkien artxiborik, orduan euskal ikaskuntzakoekin hartu monetan parau ginenean, eta non dijo edo, eta beraiok oso ondo gidatu baitxuez, eta oin aurrera begire dekogun urrengo lan konkretu hori izango ditzateke. Beka deialdi baten bidez zabalduko da, eta bada herriko ondarea biltzeko beste urratz bat. Eta urrazka joango gara aurrera, eta purbet, alor diferenteak eta landuz, lankidetzan, eta idiosinkrazia eta gure ezaugarriek purbet batzen dugu zan, eta zabaltzen dugu zan. Batu eta gero zabaldu. Datozenek ezagutu daien. Gauza da hori ez. Adibidez hori, izegi etnografiko honegaz, gauza da, ez ditera gelitu hor olako lan baten, liburutegian egongo dan lan baten orduen. Geori apurat moldatu egin behar da, eta hor gure lana ez, hor moldatu, eta bai, herriko ikastetxe, eta gaztingana, eta heldu deitela, era, jolazak edo beste era batetara, ez da? Baina hori herriko berbeti edo heldu deitela gaztingana, eta gutxienez ezagutu deiziela, eta lan horri zen bementzet erabili deiziela. Irune, zuke prozesu horretan zein parte hartze dukidozu? Hasiera batetik, EDPN onartu zanetik, geure esku eguen, ez? Aukeratzea, banundi jo, eta hasiera batetik ikusi genduen hori behar izan hori orduen gure, hainbat helburu bekuz ez da, baina helburuetariko bat bazan hori ez ondarea apur bat berreskuratzea ez diten galdu, hemen lehen aitatu dena ez da. Gero eta batueren indarra handioa da, eta batuera espada beholako bizkaiera estandarizatu bat da, bertako berbeti galdu egiten da. Orduan ikusi hain lehentasun ezala, eta horri heldu inbizakola.
Eta baina 2005an onartu genduen EDPN eta segiduen jarri gintzen honegaz. Honek hezkuntzara eroango zaitu, zelantza barik, gazteria da horret etorkizuna, zelan txertatuko duzue hau hezkuntzan, hori aurreratuta dago? Ez lehenengo lana lana ikusi nahi du eta ikusi ze aukera emoten dezkun eta behin lana eskutatzen eukin da, ikusi ze posibilitate dagozan eta gero erabakiko duia zelan egiten du. Urtzi, biribildu egin behar da lan hori, zetan zabiltzu gain momentu honetan? Zein behar darabilzu esku artean oneri lotuta? Ondarean inguruan, bitxoia bera Irunek esan dagoena, putxo bat horren zain gaude, ezta? Badaukagu baita, lan talde bat, edo esan digun, herriko ikastetxeekin batera, orduan, hor hainbat puntu jorratzen dira, eta, helduko da puntuan, lan hau jasota, aztertuko dugun, eta, planteamenduat egingo dugun beti be ikastetxeekin batera. Hola, ez dugu nahi, kanpotik, ikastetxetara joan idea batekin, guri interesakutuko litzakiguna hori izango ditutu ez da, lanketa ikastetxeekin batera egitea. Ikustea, zelan txasatu lehetiken hauren esparroen, hauren kurrikulenean, punto zehatzago, ez da, herriko berbakeria. Esate baterako. Hemen Inesek ondo aitatu duzkun moduan, herriko argazki artxibo digitala agertzen da. Beka deialdi hori nik uste dut interesgarria litzatekela hemen aitatzea. Ez da bat amaten zuten badago, jakindagien zeintzu diren oinarriak, helburu aitatu dugu zein dan, egingo dugu horretara? Bai, pertsona bat arituko liteke lau hilabetez, hiru izango dira, baina, uda sasoian sartzen goazela kontuan hartu. Badator hori be. Bai, laukoa ipini dugu. Orduen, kontua izango liteke, ja alde batetik pertsona jakin batzuen gana jotea, badakigu nok eukilik ezan argazki multzoak, edo mordoak, eta gero bezalde batetik, deialdia zabaltzea herrian, jenteak ekarri da izan argazki horrek, gero badagoz, zailkatzeko modu batzuk, eta gero ja, berak egin beharko lehekena izango litzake, purbet bildu eta katalogatu edo zailkatu irizpide batzuen arabera. Orduen, horretarako izena emoteko epea, ekainaren 15 artekoa izango da, zabaldu egin dugu, Eusko Ikaskuntza bada bidor, bere bazkiden artean deialdi honen barri emoten, eta dana dela, informazio osoagoa gure izen ezkero, gure web horrien vbikoitza.ametsteizas.net hor badekogu azal horrian agertzen da Eusko Ikaskuntza logoa eta badeko apurbet oinarriek eta baiatorkoz. Edo bestela, Eusko Ikaskuntzakoen web horrien badaukea. Ez dakidan aranik elbidea. Veikoitz.eusko-normala-ikaskuntza.org. Hor ere, bekak deritzon atalean agerida baita ere bekadeialdio. Haitu zelango informazio truke hemen, Eta gainera, proiektu polite da, interesgarria, eta nik uste dut, gu ja urte batzu urte batzu badukaguz, eta lan batean gabil, baina holan jente, ikaslea jentearen txat, edo nik uste dut lan politxi izango dela. Herria bera ezagutzeko zalantza barik ezinbestekoa da. Bai. Eta, herrien bizimodua, eta eske horre irudiak azken batean itzelezko inderra dauka, orduen irudi horrek, Beraz, batetik esan dugu euskerea, esan dugu argazki artxibo hau, artxibo digitala, ikusten dut hemen aldaketa bat egiten zagoziela, ez da hor utzune bat ikusi duzuela, eta utzune horregaz bazabiltziela Eusko Ikaskuntza batera utzi. Bai, alan da, bai. Itzarmen puntual horregaz hasi ginen, eta, horrek eragondozkun ikustera, ondarean zentzu zabalen hartuta, hainbat alor dauzela ikertzeko, eta, horren inguruan, batzatu ginenean garazigaz ikusi gendun, hainbat kontu dauzela lantzeko, edo, ikertzeko, eta, lehentasun moduan ikusi gendun, gaitariko bat zan argazki artxiboaren azala, baina, hainbat eta hainbat kontu badaudela, ondaren inguruan aztertzekoak. Orduen, guztu du, Eusko Ikaskuntzagaz hitzarmena, oraindik etorkizunan be mantenduko dela.
Garazi, zuri begira dago. Bai, nik era lasero emanko da izatea. Eta bai esan nahi nuela, hori, lan motak asko izan ditezkela, baina kasu honetan, eta uste dut hori beste herri batzutan ere ari dela gertatzen bilketa hori, ez argazki zarrak aldala, pues, galdu egiten diralako jendearen hitz egiteko era, bere bizibide bat lotuta, pues, galdu egiten dalako uste dut, badaudela lan batzuk nahi eta ez, berehala egin behar ditugunak bilketa hori, gero nola difusioa egin, nola egin maila pedagogiko egoki batzurekin, eta baino bildu. Eta uste dut oso politika egokiak dirala, pues bueno, aldala bilketa horiek sustatzea, eta gero aldan modu egokienetan behar dan zabalkundea ematea. Hemen epeak agertzen dira, esan duzun moduan gauza batzuk lehen bailen egin behar dira, galdu egingo direlako ostantzan, eta beste epeak zeintzuk dira, egin dozu horren inguruan berba, oraindik bilketa lana hasi, ikusi zelan doan, epeak badaukazu ez finkatuta. Bueno, bilketa lanak lehenengo fase batetan izango du 4 hilabeteko iraupen hori, eta gero ikusi egin beharko da erantzunaren arabera nola segi. Gero Eusko Media Fundazioak egingo du digitalizatze eta datu basea egitea Eusko Ikaskuntzaren Eusko Media Fundazioak, eta bueno, hori izango daia gauza iriki bat, eta bilketa hori beti egon diteke zabalik, ez da modu batean edo bestean, eta gian egin diteke bigarren kanpaina bat edo. Hori da, bigarren kanpaina bat, hori beti izan duzu zabalik, atea zabalik, bueno, zeuek, begira daukarak, batzuk, nik ez dakik garazi zunondik etorri zaren, besteak Zornotzatik etorri zarie, zeuen lana albo batera itxi gaurkoz, eta... lanaren beste alor bat, eta ez da? Zabalkundea. Guretzat importantea da jenteak ezagutu, enbergaitxu dela uste dugu, zuk esan bezu, bazabize, euskera doizkuntza mota baten, gorden aian, bazabize argazi. Azken batean gu euskera zerbitzu, euskera alorrekoak ara, baina euskera ketan errapau behar dalez, eta danetara jagau behar dalez, geure burue aurkeztu eta geure burue ezagunek izan behar dugu, eta erreferentzia moduan, eukia izan ez da. Eguneroko beharra zelan doa? Ezagutu degun apur bat zegoen beharra. Bide bat ez, ez da? Ondo. Ez zangoa. Bai, konta igustu zegoen. Gauza asko dago egiteko, alor askotan ibili behar izaten dugu, orduan, marko zabala daukagu lan egiteko, eta oso, zelan esan, badakigu lan piloa egin behar dela, eta badagoela zer egin, eta danean aurkitzen dugu ganera zer egin. Orduen, gratifikantea da gero beste aldetik datorren erantzuna, ez? Herritarrena, medioena, edo, bestelako erakundena. Guretzat hemen egotea zentzu horretan lujo bat, ez? Gutzako da, bide bat. Azken baten, feedback, edo, elkarreragin horren erakutui. Zornotza, Amoribeta Etxano, herri euskalduna da urtzi. Herri euskalduna zuzen gure da, Statistiketan bai, azkenean beti dau. Guk usten dugu zerretutik beti dauela zer egina, beti dauela zer hobetu, eta, gu horretan gabiz. Zaiatu den gara zikera, beti giztu guziko sekondo ingo, edo danon guztuko erritmoatan, baina, nik ustote azpertzeko astirik ezeko gule. Irune? Egia da, Zorrontza izin bada neko herri eskeldune, eta ez da, hor, herri askotan gertatzen alez, hor erabilera gazteku zera ez, asko jakinarren, gero bakalien oso gitxien zuten da ez, jente nagusile edo oso jente gazti, baina hor tarteko hor edade horretan, eta, bagabiz ez, eskara zerbitutik bagabiz, oiturak aldatzen gatza da, eta, apurke ez, topabidiolako gunea batzuk, jintiek euskera zeiteko, ez da, oituri hori apur bat barriro hartu deien, edadeka zailkatu, ikusi inbarra, apur bat, ibili bagabiz. Apurka. Hori da. Beraz, izauek apurka, ez da? Aitatu ditugu epeak, aitatu dugu proiektua. Tintontzian gauza bat baino gehiago itziko genduan. Ezer aitatzekorik, apartekorik otu jatzu, garazi? Ezagutu dugu proiektuan ikustu dut. Bai. Bueno, eta Eusko Ikaskuntza aurrera begira zer, orain uda sasoia dator,
atsedenik ez dago baina? Ez, atsedenik ez dago bala ere nik uste dut uda partea lasaixiagoa izaten dela guretzat. Ez agian udal mailan lanean ari dan jendearentzat, baina bai agian Euskal Ikaskuntzarentzat lasaixiago niretzat bintzat ala izaten da. Eta bai, dana dela jarraituko duzu herririk herri, ezta? Dudarik gabe. Badaukazu ez eskuartean, beste hitzarmen batzuk ezin dana konta bakazu. Ez, hitzarmen berririk orain eskuartean ez, baina bai nahi nuela aipatu berriro hasieran esan dedan bezala Gernikako hitzarmena sinatu dela, hemen izan ginean Markinakoa hitz egiten, pues horren bueltan etorri dana Gernikakoa izan dela. Eta bueno, pues dagoeneko 11 udalekin ari garela lanean oso gustora Bizkaian eta niretzat oso pozgarria dela hemen ere lan egitea. Honek hirurok bai Urtzi, bai Irune, bai, hemen daukagun euskara teknikaria, eskerrak geure artera etorri dela. Nik uste dut euskara munduan ibiliak direla, urteak daru ezela, eta zelan ez Inez, Irune, Urtzi, zera aitatu beharko gonke, 11 esanguratsua da, eta zeuek tartean zagozi, 11 zenbakia esanguratsua, ez? 11 zenbakia esanguratsua? 11 udalekin bueno, 11, zeuek tartean zagozi, ondarea dela esan dago. Esan egin da. 11 garren. Tartean. Bai. 11, gehiago izan beharko. 11 hori 11, baina beste zentzu horretan. Hori da. Eta, 11 utz izan beharrean, 11. Aitatu dugun moduan, horrek proiektu horrek darabilzu ez eskuartean, argazkien bilketa hori badago, aitatu dugun moduan deka deialdia, hemen badago baldintzarik zornotzarra izan behar da ezinbestez, loturaren bat auki behar da, amaitu aurretik barriro hori biribiltzeko? Gero, aurkezten direnen artean, gero epaimaia bilduko da, erabakitzeko zein dan, proposamenik eta egokina, guk lehentasun eskotzat, edo, nolaiteko, baloratuko dugu bertako izatea, azkenean bertako jenteekin hartu monetan egon beharko delako, baina ez da, baldintza baztertzaile bat inondik inora, edo zin lekutako persona. Hori bai, lekua, lan lekua, Zornotzan bertan izango du. Hori bai. Baina, logikoa delako, azkenean bertako herriko jentea gaztenunako daudelako, baina printzipioz ez da izango baztertzaile, da, Zornotzako ingurukoa edo zin lekutako ezen daiteke. Gonbidapen batega esan maituko dugu orduan, ez da? Hoxe, gogoratu, kainera magostan abaitzen da lepea, eta, beste barik, edo, gure zelaita zentrora, aurbiltzea, amets web horrian sartzea, edo bestela, Eusko Ikaskuntzako web horrian sartzea, informazioa aurkitzeko. Garazi López, eskerrik asko. Garazi López de Etxezarreta, osorik esateko zura bizanak. Eskerrik asko gona etorteagaitik, ondo jarraitu herririk herri, eta nik uste dut izango dugula karren barri, ez? Bai, ala espero dut, berandu baino lehen berriro ere hemen egotea zuekin. Esperantza zabortuko zaitu. Eskerrik asko. Eta zeuk, bai, eskerrik asko Urtzi Barrenetxea, geure estudioetara etortarrik. Zuri. Bestain beste Irune Jaio. Zuri. Asko itzuli, ondo itzuli. Bai, Eta Inez Gandariaz, ez dauk bere, euskara zerbitzu buru moduan ondo jarraitu. Mil esker beharko dugu jarraitu. Lana behar da. Bai. Eskerrik asko, proiektu hau ezagutzen laguntza gaitik, geure entzulei be datuak, gonbidapena eskaintza gaitik, eta izango gara alkarregaz.